Euskaraldia, kirolaren esparruan, guri dagokionez atletiken, oso argi daukagu gure instituzioek edo gure motako instituzioek edo kirol talde profesionalek benetan eragin handia izan dezaketela gizartean eta jakina, euskararen erabileran ere bai, orduan gure aldetik aurten euskaraldiari begira ekimen bateratu bat lortu dugu edo aurrera atera dugu euskal kluben artean, 5 klubak profesionaletaz ari naiz, jakina, euskal 5 klub profesionalak elkarrekin ekimen bat aurrera atera dugu, sare sozialetan, eta gainera oihartzun handia izan dute, ez? Eta bestetik, guk klub barruan esan bezala oso argi daukagu eragin behar dugula historia guzti honetan, euskararen erabileran, eta ez bakarrik euskaraldian, baizik eta euskaralditik kanpo ere bai. Orduan, zalantza gabe, atletik eta euskara batera doaz.